Beti guritzien kontatu indazko gure amari gustatu dio kontatzia kontuak aitonak itzentzun gabaro, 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 errosaio errezatu dena juntatu da. Afaltzeko denak alkarrekin. Posible genuen egunez, herriertanari, azerratu tabernan, baina afaltzeko orduan denak lagun. Egila, beti. Nik ama la urtetan erosi nuen trikitisa bat, honen igual beste modelo bat. Eta joaten zen, igandetan joaten zen, ermitara. Han juntatzen ginen, kuadrillo zua, dekartzen genuen zatua, nekarri ardua, eta galleta batzuek, eta berga, jarri, eunan pasatzen genuen. Ziren hiru tanda, baserritarra, ortudarrak eta kalitarrak, hiru. Eta jendeak ezagutzen ziguten isketan aritzeko moduan nongoa ginen. Aeroportu naburrean bizi nintzen bertan, eta urte joaten ginen, ui giritea, karramarro karrapatzea, hola, etzen, ordentzen aeroportu gitu duzen. Ozen plaga hundi aldea batien, eta gau ondarrabiko baratzak bestien, dena. Hemen desagertu baserri, txomoskeri bat hemen bertan, txomorro nia, bueno, tuele nia, ala deriba, aherre nia, alkize nia, hemen bertan, adios, zaindua, baserri nia, bi zaindu, zaindu berri, zaindu ermitekoa, zaindu zen, bide behekin, 6-8-10 behekin bide, oidan, Kasenove nia, alkize nia, oi, Muliata, Jose Cruze nia, Balantonia, txomorro nia, izkiñoteko baserri zuen, dena ezin usten, bi, lau, bos, behi. Gaitxo Lurta, gaine hori beti baserri famatu zen zen, hori eta justi eta hartzu eta baserri famatu eskune gomen. Bestean, nore zen ura, partxertein, gaitxuian, kanpo golfen. Ez urik, ez argirik, karburu eta kandela, biltzen genuen, kinkiak, eian, ez dakitzuk ezagutu duzun hori, kinkia. Nolakoa da? Kinke, pues poto bat petroliokin, muturritik atetzen zen, zera, argila. Urberu horrez, zuzatu zen, labia, bazterren zuten, depozitu bat, eta han ura behotu zen, eta janile zegan, zen, ura zeko. Ura da Peru handik, eta egun erosu biztu, gara eta egun erosu biztu zen. Adikan, ur berua. Arropa garbitzera ez dizutzen, goxin zeiatuko leku hortzera. Kale Santa Maria Madalenako eskilero edik zegoetan txuzu. Hor eskuinetera zen labadero bat. Eta norbera rilek, norbera gura hori bai ondo zela. Eta zera, behintzo goxiko zeiatuko arri jertzeko joaten ginen. Eta egun guztien, aztien hiru aldiz ero joaten zen, egun guztien arropa garbitzen. Zaldikarroa zen garai hartan, goe humeden boan. Oa Mercedes, abezela. A ber, eta elegante bazien, eh? Orduan, behorra, etxean denik ganadu egarren. Gura dotorea, tresnak ere bai. Eta karrua gehienean, kapotakin. Zari duena, aurrean, ba, biztan, bineo gainti bizerakin, eta atzea dena tapatua. Eskolan hor ibiltze ginen gu, hor kantatzen genuen Cara de Sol, torten zen maistra kastillana bat, etxun lagatzen euskeraz mintzatzen, gara jartan. Eta dena kantatu zaten un bandera espainola jarri ezeien atien, eta Cara de Sol. Orduan, etxana, maiko eta goiketa beste idouz ere.
eskolak orduak eskolan pasa, eta bazkaldu behar zen nintxera. Ta berriz eskolotu ordutuan, eta gaina ordutan ibiltzen ginen, eh? Ez ginen, ze ordu dira behan dugu tol ez ginen ibiltzen, ogun ez minio, beti ordutukoan. Arkatzak, guan bizala, unie giriman arkatzak eta ala, 40.000, rotuladorez, ordu, rotuladorik ez zagon, nire demoran, eta boligraforik ere ez, pluma estiliografika ziren orduan. Etzen orduan jostalia eskori, nanua bak ez nanua zertzen, zien kaja errazten ami. Kaja errazten ami, eta haiekin nanua esaten genuen kartak eta modura jokatzen ibiltzen ginenak. Pospolo kajak? Pospolo kajak. Patakainka, badakuzu zer den hori jartzen jaren bat, onela, atzi beste bat, eta inbertsu saltatu, gero naino saltatu, naino saltatu, eta naino gote inbertsuzun denantzak, bekuga denantzak. Bizkarganea. Ba, eta gero guarda dago beti, izin zuten, zera itxekan beste piso eta guarda dago beti. Patakainkak deitzen txugun orduan. Patakainkak? Patakainkak bai. Nik erregetan, beti zerbait arropa. Eta, maten zuten, erzen zuten, katilo bat, porzelanokero katilo handio, gozaltzarako, tura bete besentzi. Eta haren gaineko aldien pilota txiki bat. Eta basarrien analitzen pilota, eta pilota deskuratu, dukatu zuen tokin batien, eta atxak orde, tondok urtien pilotura, bera erregetako. Oango bezala, nahi duten errege guzilek eta dutza presiatu ez. Ai... Denak ibiltzen ziko estatzen. Bai. Alde guzilean denak, ozea, den aur, denen kostatzen, aur kostatzen, han kostatzen, denak kostatzen. Oan inorreztako izten. Gerra hasi dela eta iraungo duela eta bien pasko zela, egunetako zela eta gero zenbat intzuen irurte o anaiak anaia hil zen. Eta egazkinek etortzen ziren nola izutzen ginen, zertik bomba botzen zituzten eta noa botako zuten nun nahi bazien eta beldurrak eta aeroplano zumbatzen genuen harto tartea korrika eta hori dena bai, baina hori ere harto tarte fanero, itxien egon ikustot igualtxo zela. Guan goitek jendia behira. Entzut hartu granada. Jendia dena, akado montainia. Eta baizu zertzen, nire atea, eta usoko gizona. Bilen erdinen hartu granada. Bilek arrika gota eta... Frantzi fainiezi. Bi arreba eta ni. Esaten zuten denak garbitu guztela, denak eskaldu guztiak denak guztela, etzela galditu razatu gara leikere. Hemen gogorra zen, gogorra zen hemen. Etzen broma orduan, zertik, frantzitik izin behizien eskapofan. Nire aizpa fantzen bai, zarrona modista zen. Eta anade bat zerriko gaztiere bai. Baina, fazien, frantziara? Ba, anzitzen izin behizien nintzitzu usten. Bukatu arte gerra. Razinamientu goi goratzen nahi, zertik garen nora joten da kartilak inola joten ogila eta ematen zuten, bai, txokolatia eta bai, hori goratzen nahi. Kafia, beti hori izan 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 kafia berdi bila zera irunera. Ordu mazien transportista joaten zenak zera, zurraldera, eta ekartzen zuten kafe berdia, gordinaren lakoa. Eta nio jaten izan, eta tranbian ez etortzetik, eta ez guardak. Zertik orduan guardak ibiltzen ziren begiteka. Oin ez etortzen izan ere zerekin, paketiekin. Eta guardiak ziren lekuen, sumatzen zen segituan. Zigarru erretzen zuten asko, eta usaila zigarru erretzen zen kriston etxete. Zaten, erne, ager, ambien txuna maitu, eta behitu, eta guarazuel pareja ambien. Etxoi, ahalef joaten zenien, zetik ez zuten turru ahara, faoletik, pasaiko muarte. Ziarru zaietek hartzen da, bueno, segituan. Ama ira, gustatzen zen hor batz bat elizera. Eta niri deitzen zen igual, zeiterriten uste duzatzen zen meza. Eta bosterriak aldia, bere abita zegoetik, Petra, ze, ara, listo. Boster diatxuzu, bai, esixilek, denak olotan daztela, arrot. Asi itxetik,
zuka itxeataitik errosaio erzatzen, eta Eliza eta bitartinan. Errosatu eta errosatu, arekin entuten nintu itxetxe. Guain aldaria oten da, oten dik guri behira, minio lehen oten ziren, atze bizkada manta. Bi baldiz atze behituko zuten zin uste, minio, eta gio meza latinez, eman zuten, eta gio gainean faten ziren, emakume gainean gehiago meza hori bedukin. Dantzitia, arrimatzia, dantzitiko, hori pekatu ziren, eh? Ijaz de Maria Isaki, eta mutilakin dantzitietik, fuera. Ha? La mede la fanta danza di vicini in bata con grasio di viali. Se se peccato non è peccato solo da. Ma io ti dico che sei peccato lì. Ma non do ti passare ma da mozzo sa sa lì non do giù da. E talent danza idea ya peccato. De no, de no. Eta traje de baño que ojate niña la playa. Eta hasta aquí ser, eta badaki ser, unos trajes de baño que te llegaban hasta aquí. Total gure ama etorri zen itxera denak zurtara bota zuen. Abai, telje baino zurtara. Denak, labakena. Zetetu, ki horror. Konfesatzea joateko beti beldurrez. Ezan imertzen nion, eta ez kezarak izun zer esan. Ez genuen pekatu. Ez genuen pekatuik. Ez genuen, egia esan, zer. Nahi joaten zen belarrak, segak inabakitzera, eta gu atzatik biltzen, eta laguntzen, eta haula, eta gero, bos, piskat hola zerbatxero ba ez esango izot, baina biltzen, hilarra biltzen. Zaharra asko ematean ebertu ez dakin batu behar. Enbaz bitin dute adarrak, eta adarrak ezkarreko gemen, baino, guain, kentzen behar ez adarrak, geho harrak itxendu berriz, zaharrain berrein, egurra itxeko egiten zilua. Berriz adarra sortuntzen du. Nio bihor ondo frazio emezu, zuo behuzu. Zua. Bai, ferra behotu, eta jarri, eta areka jauzti ematen dio. Kasko erretzen du, eta gio kendu, beta main bat zaiten dira, ajustatzeko zaiten dira, kentu gure bota, ferroztu, gio eharkia jauztetzen da. Atzi hortan horrara ematen hor letxeia bat zen, eta neuen itzen genuen horrara. Eta egiten genuen neuen horrara, dudan bere nantiki. Zase gehiartzen bat zen, ikasi behar zon. Eta baina ez otzitzen zula, horri biltzen nahi eta bestea. Eta amaztu egin, eta nahi marmitu buruan. Neguan etortzen ziren hartalde batzuek ondarra bilan zaten zen Ullurtan, larrez zurin, gu hemen, ipara de kontar, irunen beste iru bat. Bakotxe bietza honan bezala ziozten, gero belaziek pagatu jentzien, erosi jentzien. Gazta, botzen genuen argitzailea eta osina. Zei, tatu esnien, eta esnien atzaitzen zenen, loritzen zenien, epelian, zuen onduan, epelian, mamilitzen zen, eta gero mamilitzen zenien, botu harra bat. Botu harra botzen duen, zanpatu, zanpazen pari, eta etxiko duen. Hoi urtetan, argitza barnikuen, harritza barrituen niriak saldu eta afan itzen itxazora. Bakuroko barkuan. Ni amaik urtetan. Aitakin? Bai. Aita, amalabuz zon. Ah, baina, orduan ez? Ni txotxo, txotxo. Txotxo. Ardu partitzeko eta mandatu gitzeko eta... Eta zozik gabe, parterik gabe. Parterik gabe? Bai. Eta... Urte betien... Sentu mundik gabe. Zerrez? Zerrez. Eta gizonak atzitzen hemen, behiatu eta roka kanelak egin. Kanelak hemen, popoliak okatu non ditzeko hotz. Zimorra non ditzeko hotz, guztek poliak hartua. Hau txigilluak, hemen txigillua batea, eh? Eta lehatzak ere, bizia hundi ematen zuen eguen. Eta... Nola zango zuke, neguan kieto hon biharren iruile betian, pues iruile betian martxan egotia, pues egunero jornalak hartun zen honen eta arrai freskura gaten genuen. Ekartzen zuzen, de todo, de todo el pesko. Egun da goita mesortzi barko, tan bestek kalidadean, bestek zera. Lentzi bat foria egiten ziren ikartzen eta,
baforiak. Nion, baforiak kaldera egintan zintzen nien, gazoiozkoa, lehenko bat eta oita bost zaldikoa. Dizu zen motorak tupu, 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 eta deitzen da tukutuku. Eta eskeitu dugu moti edu tukutuku tarrak, tukutuku. Eta barko berri egin dut, oandela iru urte egin dut tukutuku izena eman izena. Ja, herrien deitzen da tukutuku tarrak. Mordua hartetzen zenia zaria puskatu, ditxera, dezgoabe. Ditxera etortzen garenean, arrebata urtzien, urtzunera, arrebata urtzien, eta tortzatzen eta faltatzen, atea, oanada zan. Zaria buskatu dugu eta etorri, jositza, jartzera ondo. Baina, han balkun bartan, bestan, jositzen. Lan asko, pazientziasko, ibakitzen sobre todo, ibakitzen ondo, ibakitzen da zailana. Jositze da raxa, ibaki, porque gero bate bestikin juntatu behar duzu, eta ortoko zin behar da ondo ibaki. Hai problema ez da egin. Hemexi, erakutsi behar da, erosan eri, nola egiten duen koropio, eta nondik hasi behar da. Beste gainekoan oso zaila da. Berunak, karga, ondiluak lehen hola berun bat omen, besti omen, eta besti omen. Oan berez omen bat, omen besti, omen besti. Berun hori edo, zari bostan zuen lehen balen bera guatuko duen. Arraza repiatu lehen dago, zari betxe guatuko. Otsu? Ardoria da, pues gabaz, eta egiten du urak arraza den tokian reflejua. Arraiak movimentu egiten duenean, egiten duen argitasun bat. Eta ardoria. Nik egiten duen, oita lagortuan gatzatan euki. Gehan handik atera, buruok endu eta tripak, eta hilera bat antxo, beste hilera gainean gatza. Eta gero jarri euki hartzen asko. Arriak? Bai, iru bat hilabete euki eta gero atera eta.